Ongi etorriak hitzaldi hontara. Gaurkoan Salvadoren 25. urteurrena ospatzeko Iruñerriko musika eszena musikalaren nondik norakoak jorratuko ditugu eta horretarako ez dago hilda kolektiboko Eunate eta Martin ditugu gurekin. Haiek kontatuko digute pixka bat haien kolektiboa noiz sortu eta zergatik egintzen. Eta gehiago. Askoz ere gehiago. Zer moduz bikote ondo? Ongi. Gogo izan dugu auzolana. Bai. Hori ez du kontatu lehen, bai. Kolektiborako. Bai, ongara bere bajara garbitzen, gero jaialdieta eta gero hor guztiko ditugulako gauzak eta dena txukona paitzeko. Jaialdia, jaialdi bat antolatu duzue? Bai. Noiz? Noiz zen... Urriaren 28 eta 29. Hori da. Uharteko igerilekuetako frontoian izan da. Bale. Eta zertarako da jaialdia hau? Zergatik sortu duzue? Jaialdi hau ja da guk antolatzen dugun bigarrena eta kasu honetan da Arrotxapeako desalojoan sortutako gastuei aurre egiteko, bai isunak eta, gehienetan isunak dira. Eta orduan gelditzen diren horiei aurre egiteko, hortarako. Bale. Txinaka diru ateratzeko eta alden horietzeko. Guaz pixka bat hasieraran, zergatik sortu zen kolektibo hau? Ze gaztetxea aipatu duzue? Erlazioa du, ez? Eszena hori eta zuen saretze hori. Kolektiboa 2019ko martxo inguruan sortu zen, kanpaina baten hasieragatik. Kanpaina hori izan zen, ikusi zen Marabillas eta Arrotxapeako gaztetxeek ekonomikoke laguntza gaztutela eta irratsaio batetatik proposatu zuten zozketa bat egitea eta baita ikusi zen irratsaioa baino gehiago zela. Orduan horretarako sortu zen eragile berri bat. Izan zela ez dago ida. Horrek hartu ziren kolpez kolpe irratsaiokoak eta Marabillaseko pare bat eta zozketa baino gehiago izateko izan zen lehenengo EDH Fest jaialdia egin zuten Berriozarreko Ilargi parkean. Eta hori izan behar zen Marabillas eta Arrotxapeako gaztetxentzako diru ateratzeko. Isunak, garai hartan Arrotxapeako gaztetxea baita prozesu judizial baten barnean zegoen, orduan horri aurre egiteko. Hori antolatzeko momentuan ikusi zen, bukatu zenean ikusi zen Marabillasek Marabillasen beharra handiagoa zela, momentu hortan. Orduan aukeratu zen diru guzti hori Marabillasentzako izan zela. Eta bigarren jaialdi bat eginen zela, Arrotxapeako gaztetxeari dirua emateko. Jaialdi hori 2020ko apirilean izan behar zen. Baina pandemia jarri zen, Orduan saiatu ginen aurtengo otsailean egiten, baina oraindik egoera pixkat kilikolo zegoen, orduan ja finkatu genuen data hau. Izan dela hori, urriaren 28 eta 29. Orduan da pixkat, ez dakit, esan. Bai, kontua da dena zizela pixka bat modu espontaneo gisa ikusi zelako gabezio bat zegoela Marabillaseko isunak ordaintzaldera eta gero baitere kolpez kolpeko hauek pentsatu zuten aukera ona zela kolpez kolpe da irratsaio bat, musika jorratzen duena eta dena eta pixka bat ulertuz Euskal Herriko musikak asko zordiola gaztetxei espazio gisa erabili delako urtetan zehar eta hortan sortu delako urtetan zehar esare osasuntsu bat kulturak aurrera egin alizateko orain modu batean hori zorri bultatzeko aukera zen, aukera zen. Eta hola sortu zen modu espontaneo gisa, baina orain arte jarraituko dugu baitere. Ze baduzue orain beste ideia zabalago bat edo sakonago bat, zuzenako baduzue beste ikuspuntu bat edo ez da izango bakarrik gauza puntual hauei aurre egiteko, ez? Bigarren jaialdi honekin gaztetxeen inguruko kanpaina honi amaiera emango diogu eta hirugarren bat egingo dugu gure proiektuari itxura zabalago bat eta handiago bat emateko. Gure ideia, gure eragilearen nondik norakoak badira
musika eszenari behar dituen herramienta guztiak ematea autogestioan bizi ahal izateko. Orduan horretarako egingo ditugu musika taldeekin topaketak, soinu teknikariekin, argazkilariekin, eta gabezi horiek identifikatzen ditugunean, saiatuko gara herramientak ematen, managerren eta disketxen mundu horretan sartu behar ez izateko. Bai, osea, manager, disketxe eta, inande baten, autogestioa oinarri gisa aurrera egin ahal izateko eta baita ere, gero eta pisu ekonomiko gutxiago izateko, kontzertu bat antolatzeak edo talde batek aurrera eraman ahal izateak, guzti horrek gehiago kostatzeko eta berme bat izateko kulturak. Eta gero musika estena, Euskal Herriko musika estena zentzu zabalenean, ez du ez ere estilo bat edo zehazten, baizik eta espazio hauetan aurrera egin duen musikari, teknikari edo kultura egile oro. Vale, irekita dago, ez? Edo nor... Bai, ez dago ez ere estilo zehatz bat, orain arte, igual punka nabarmendu da ezen gainetik, baina, ez dakit, igual zerbait kulturala delako gauza hori, movida hori, ez dakit, igual punka Euskal Herrian asko zentratu delako militantzia edo gazte txikiko konpromezu honetan, baina beste estilo asko daude hortan dabilena baitere eta horregatik ez gara izten ez ere inolako estilora edo. Lehen egon gara hizketan eta beti autogestoren kontuari buruz egiten dugunean edo kulturaren inguruan, niri behintzat, etortzen zait horrelako galdera bat edo, esan dizuet leheno ez, sentitzen dugula edo nik uste badagoela ideia bat non kultura ez dela beti ordaindu behar edo egin behar dela por amor al arte edo por militantzia, ez? Hori da. Eta ni horren inguruan, ez dakit beti hausnarketa bat dut, ez? Zu etxean zerbait konpondu behar baldin baduzu eta ez dakit zurgina edo ez dakit norretorri behar baldin bada pagatzen diozu ez eta ulertzen duzulako mundu horretan bizi garela eta mundu hau mundu kapitalista bat dela ez eta diruarekin pagatzen direla gauzak. Orduan, zergatik kulturaren asuntoan beti ez dago hau argi ez, teknikari bat fijo, ordaindu behar da, baina igual musikaria edo antzezlea edo ez. Bai, uste denez berak nahi duena egiten duen lako, edo lako zerbait, ez zaiola ordaindu behar, total, bere jobia da, nola ordainduko zaio jode, ez dakit nik marazte dut etxean eta musika jo dezake, baina kontzertu baten ordaindu behar naute. Bai, osea guk uste dut, da oinarri bat behar dugula kulturak aurrera egin ahal izateko, osea, gero diruetekin, talde bakoitzak edo argazkilaria bakoitzak bere diruetekinekin nahi duena egin dezake, ez dakit, argazki kamera berri bat erosi, gitarra bat erosi edo alokairu ordaindu, nahi duena egin dezake, baina guk uste duguna da oinarri bat behar dela askok ez dutelako, ez da hori, askok, igual, sala batean ezin dute jo, ez dietelako deitzen eta bakarri dira gaztetxeak ordaintzen dutenak hori eta €1 ez da olako gehiago edo baita ere zentzu horretan lan egiten dutelako, igual ez da behar, total, talde hau berria da, ez dute behar guzti hori. Guk uste duguna da hori asetu behar dela, bai ekonomikoki minimo batzuk bermatuz aurrera eraman enean kontzertuetan minimo bat ordainduz dena delako eta gero baita ere zentzu ekonomiko hori aurrera eramaterakoan kultura pisu gutxi izateko. Hau da, bermatzea azpiegitura bat, berme bat izateko, musikarekin aurrera egin ahal izateko edo ez da egiten. Bai, azken finean, eszena duin bat sortzeko. Ez izateko ez dakitzein taldek 2000 pertsona ekarri du kontzertura, orduan ordainduko diogu isa eta auzoko talde txikiari ordainduko diogu ez diogu ez da ordainduko. Osea, gu aldarrikatzen duguna da eszena guztiontzako eszena duin bat. Osea, ez dugu musika prekario bat nahi, ez dugu kultura prekario bat nahi, nahi dugu denok minimo batzuetara iristea musika egiterak orduan eta
alduenak edo asko jotzen duenak edo ez dakit Euskal Herritik kanporatzen dena sala batzuetara edo claro, saletan jotzea baitere zilegia da, noski baietz, jende asko biltzen baduzu eta igual ez dakit nongo gaztetxean ezin baduzu jo, pues igual jo barko duzu beste toki batean eta diru horrekin, zu ekigin alba duzu lan egitea beste edonolako toki batean ziur okerrago zaudela, pues aurrera ez dakit, eske gauza horiei bakoitzak erabaki dezala, baina inoizuko egin gabe, gaztetxe mugimendua edo autogestioaren mugimenduari. Beste hirugarren pertsona horiek eskudeatzeko taldeen edo argazkilarien edo dena delakoen diru hori nahi duguna da hauei heltzea, zuzenean heltzea. Ez hirugarren pertsona batek hau kudeatzea eta 100% haientzako eta beste 100% taldeari, argazkilariari edo soinu teknikari ematea. Gero egia da, adibidez, soinu teknikariak ez dira askotan autonomoak edo, ez daude honen baitan, ez daude mugimendu autogestionaren baitan, honengatik ez aiolako asetzen bere beharrak, mugimendu autogestionatuak ez du pertsona honi diru kantitate nahikoa ematen, bere bizitza aurrera emateko, orduan, soldatapean dago enpresa batean eta orduan ordaintzen zaio enpresari berak langileari ordaintzeko. Helburu bat izan daiteke baita ere, mugimendu underground honek edo, ez da underground izan behar, baizik eta igual hortik atera baita ere, edo mugimendu autogestionatuarenek asetu alizatea, adibidez, soinu teknikariaren lanak edo guzti musika inguratzen duen oro, ordaindu alizatea modu batean, ez dugulako mundu aldatuko, seguraski, orduan behintzat honetan bizi alizateko. Saretzea ez hitz egin dugu oso garrantzitsua dela, ez igual utopiatzat ikusten dira beti gauza hauek, ez, baina ez baldin bagara hasten, ez eta ez baldin bagara saretzen. Inoiz ez izango dugu bakarrik horrelako zerbait lortu, ez? Eta esan duzu, irekia zaretela eta ez zaretela bakarrik musika taldeak edo baizik eta bagodela argazkilariak, zu adibidez, argazkilaria zara. Eta baita ere aipatu duzu Elena, ez egiten joan denean, musika ezaren barruan baita ere publikoak baduela hor bere tokia eta publikoa ere sartu daitekeela horrelako zerbaitetan, ez? Publikoa oso garrantzitsua da. Publikori gabe, ez musikarik, ez argazkirik, ez soinu teknikaririk. Orduan, guri gusten duguna da, ez gara eragile itxi bat soilik musikaria gara. Martin musikaria da, ni argazkilaria, gero dago bertzeat kontzertuak antolatzen dituna eta soilik publikoa dena. Baina hori, soilik publiko hori, ez da soilik. Publikoa nik uste ia garrantzitsuena dela. Eta jaiatu gara gero eta gehiago hurbiltzen guk ematen ditugun kontzertutara, antolatzen ditugun horietara diot, eta igual askotan ohitzen delako publikoa jatera festivaletara edo, musika, para que tengan a elegir en plan, orain ze tokatzen da, igual, benetan ongi lan egiten baduguta dena, igual hurbilduko dugu publikoa, beste toki batzutara, igual ez direnakain, ez daukatenakain beste hoi hartzun edo. Ez dakit, hori baitere gure lana izan daiteke. Eta zentzu horretan, urtean zehar baitere lan egingo dugu, ez da izango bakarrik festivaletako kontuak gero asetu izateko gure mobidak espazio bat lortu edo dena delakoa. Urtean zehar baitere kontzertuak antolatzen ditugu edo antolatuko ditugu Kortxonetan adibidez, eta horren bidez etorkizun emango diogu kolektiboari eta baitere hurbilduko dugu publiko fidel bat edo izango dugu igual honetan konfidatzen duena edo konfidatzen hasiko den erantzunak ikusten ditulako kontzertuak, zer. Eta lehen hori egin dugu, zuen ideia baita ere da gero kontzertuak egiten dituzuen heinean eta diru horrekin toki bat alokatua alizatea edo, imaginatu erosi, ez? Eta izango duena horrelako espazio bat kontzertuak emateko eta baita ere entzaiatzeko, ez? Baina kudeatuko lukete, bazkideek edo kolektiboaren... Bai, gu ez gara izanen espazio hori kudeatuko duena. Gu ez gara ente bat izanen. Ez da jabeak ere. EDH-ko espazioa da, orduan haiek antolatuko dute guztia eta bere emango dute guztia
espazio hori, guk saiatuko gara espazio hori sortzen, baina gero espazio hori erabiltzen duen edonork antolatu beharko du espazio hori. Gauzak ez dira, gu ez gara inorentzat lan egiten ari. Guztientzat, orduan hori autogestioaren barnean saiatuko gara, entxegu lokalak sortzen, kontzertu areto bat sortzen, eta gauza gehiago iristen bagara, gauza gehiago ez da egit. Orain? Ez da demugarik, zentzurtan. Nola dago asunto horren, entzaiatzeko adibidez, talde batek zer egin behar du edo nora joan daiteke? Ez badu txoiorik aurkitzen, ordaindu eta tontoa badago bezala, pues asko, ez da egit. Interesa bat idiru eman behar du. Bai, gero, badago tipo bat forratzen nahi dena, ez da gizen baten seiu lokal izan da, eta pues, taldea kondenatuta dago, ez da gizen bat ordaintzera hilabetero. Eta ez dakit igual, claro, gu adibidez ensaiatzen dugun sala hauek daukate formatu bat, zeinan jabeak ez du musikaren alde apostatzen edo kulturaren alde, bera nahi duen formatua edo da hortari iristea 50 urteko pertsona bat edo ja lanpostu finko bat daukana, bertsioak egite dituena igual bere kuadrillakoekin ongi pasatzeko baina errealitatea da 25 urterekin, 20 urterekin, 30 urterekin edo dena delakoa talde, beste formatu bateko talde batean igual konposatzen lan egiten duena tal jotzen ez daude balditza horretan eta askoz gehiago kostatzen zaio eta orduan alokairuak izen bat eurotan jarrita bideratzen duzu zure hori zerbitzu hori hartzen duena 50 urteko pertsona, 50 diot beste egonkortasun bat daukan horreri, ez? Bai, hori da, eta askotan da, nik usten duelako diote, bertsio talde bat, igual, ez da egit, beste mota bateko formatua da. Bai, baina bere artea edo sortu nahi duen norbaitek zaila dauka. Bai, eta Iruñan behintzat hola dago kontua. Nik ez dut ezagutzen espaziorik hola, igual egon badago, eta kontatzen jarri gaitezke existitzen bada, baina ez dago. Zenbat zarete orain kolektiboan? Zazpi. Holako zerbait izango gara. Bai, badago baten bat igual. Gero badaude, ez da egit konpromesu maila ezberdinak, badago igual ez dena bileretara etortzen, baina gero etortzen da kontzertu guztietara, egin behar dena auzolana hurbiltzen da, edo txandetan bere hau betetzen du. Ez da egit, badaude konpromesu maila ezberdinak, baina bileretan gaudenak eta guzti hori, zazpi bat izango gara, ez da egit. Baina gure artean honengoz, orain arte iritsi gara eta gehiago biltzen badira, hobe. Bai. Eta gero, adibidez, zuen kolektiboaren berri eman nahi duzunean, edo lekuren batean adibidez jaialdiren bat antolatu behar duzunean, eta nola sentitzen duzue Iruñerriko harrera edo zentzu horretan, jendea irekia dago, edo paso egiten du, zaila da? Nik uste txamponaren bi aurpegia daudela. Bale? Badago jende asko, kontzertua, bazen kontzertu batzuk ikustea, parranda botatzen dugu, eta listo. Eta gero badago jendea etortzen dira. Txanda egin dezakegu, edozer gauzatan lagundu dezakegu, baita kontzertuak ikusi nahi dituzte, baina konpromesua daukate. Eta hori balda jende gutxiago. Gero, lehen esan dizuena dagian, akatsa da, gehiegi sakotzen dugula, eta igual da, honetan gauden hau, gehienetan punka entzuten dugula, edo, punka edo musika ezberdina, baina azkenan nola esan, kartelean jartzen duguna gehienetan da punka eta horregatik igual ez dago, diona dana, kultura autogestionatu honetan edozein estilo sar daiteke, orduan igual mugatzen duzu pixka bat profila ez edo... Profila, bai. Igual hori da betetako akatsa politika gitarren baino hori aldatu daiteke errez. Eta badaude beste musika estiloak horren barnean ikusten dituzuenak, zuen bezalako ideia edo ez egite objektu dutenak. Bai, baina agian ez da... Ez ditugu ezagutzen. Bai, ez ditugu ezagutzen, egon badaude. Mugitzen gara igual gehiago rock and rollaren inguruan, orduan badaude estilo batzuk ez ditugunak gure egunerokotasunean entzuten, orduan
zailagoa da guretzako erratea, saiatuko gara kartel hontan, ez izaten dena punka edo oia edo rock and rolla. Saiatuko gara pixka zabaltzen. Eta pixka zaila egiten zaigu horregatik. Orduan, guri gustatuko litzaiguke taldeak gure gana jotzea. Aizue, gugu eta EDHen parte izan nahi dugu eta movida honetan sinisten dugu. Baina, egon badaude, Iruñan ez dakit, badaude pila talde igotz jofea adibidez egiten duena musika elektronikoa ikusi zaio baitere aurrekoan jo zuen Bergarako gaztetxean, ez dakit Tximafia eta jo izan du gaztetxetan, eta nik uste dut aukera ona eskaintzen bazaio, esan ez, karo, Tximafia igual gaztetxe baten ezin du, ez dakit, ez du zentratuko gehiagi horretan, baina baudela taldeak Bizkaian adibidez dagoela musika estilo zabalago bat agian ez dagoena hemen elektronika popa, ez dakit, olakoak, postpunka edo nasten dituenak eta hortan apostatzen da beti gaztetxen alde eta zirkuito bat dagoelako, gero baitere gertatzen da Nafarroan ez daudela gaztetxe gehiegirik ez ere eta dena dagoelako igual askoz atomizatuagoa tokitan eta ez dagoelako sare bat igual baina badaude musikariak eta asko gainera honen alde egiten dutenak eta beti presa gertzen direnak jotzerako orduan eta hori seguro. Eta instituzioen aldetik, taldeetaz eta publikoaz igual edo bolondresetaz aparte, ez? Adibidez, imaginatzen dut uarteen jotzeko edo berriozarren jotzeko edo ez dakimen jotzeko hitz egin zen dutela udalarekin edo horiek nola ikusten dituzue? Prest? Iruñeko udala inkluso? Iruñeko udalakin gustu ezin dela lan egin, momentu hontan, daukagun udaletxearekin. Baina Berriozarrekin oso harreman ona daukagu, bere garaian hori 2019an lehenengo jaialdia egin zenean, alkateak ikusi dizuelako lana handia egiten genuela, zein zen gure lana, eta oso pozik geratu zen jaialdiarekin, nola utzi genuen guztia, eta gurekin ez dakit topera dago, horregatik. Azken jaialdi data honetan ezin izan da Berriozarren egin, baina berak lotu digu uarteko espazio hori. Egon zen, udaletxe ezberdinei deika, eragile honek antolatu behar du jaialdi hau, bauzu espazio bat, nun sartzen alden X jende hau antolatzeko, eta berak lotu zigun, gero kontaktuan jarri ginen uarteko udalarekin eta uarteko udaletxearekin baita oso ongi. Laguntzeko prest daude, ez gerreko udaletxeak dira orduan. Nik uste nik Iruñan zailago ikusten dut, baita Berriozar uarte herriak dira, herri txikiak. Iruñan hiri handi batean, ez dakit, igual zailago da zuzenean alkatearekin hitz egitea, zuzenean udaletxearekin hitz egitea. Ongi legoke, baitere askotan marginatzen gaituztelako periferiara eta imaginate Iruñan egitea festival bat edo ongi legoke, baina hor dena dago askoz burokratizatuagoa igual edo zailagoa da espazioa lortzea ez da. Bai, edozein auzotan, ez dakit, Arrosadian antolatu nahi duzu, ez Iruñeko udalarekin hitz egin behar duzu eta nik zaila ikusten dut. Ez gara saiatu, eta arra behar dugu. Errazago delako udaletxe txikiekin elkartu eta antolatzea udaletxe baina handi batekin. Igual ezagutzera gehiago ematen duzu denean, ez? Hemendik pixka batetara, agian errazagoa izango da. Bai, ikusten dutenean kolektibo serio bat garela ongi lan egiten duguna eta referentzialtasuna bat daukaguna Euskal Herrian zehar edo Iruñerrian zehar edo, seguro. Bai, kasu egingo digute, seguro. Niko zenukete ere Euskal Herrira... ez, Horrendik ez dugu zehaztu. Hori da, baina, referentzialtasuna lortu daiteke, estatu mailan baitere. Baina, ez gara hortik mugituko seguraski. Ezagutzen egin duzu beste kolektiboren bat edo zuen zentzu berdinean lan egiten ari direnak eta funtzionatzen ari dutenak? Ez Gernikan badago Iparagirre rock elkartea, uste dut izena dula. Eta hori bada gure lehen komentatu dugun lokal hori, han badute, Gernikan, baila Iparagirre. Eta han badute entxegu lokalak eta kontzertu areto bat,
haiek antolatzen dutena guztia, bazkideak direnak antolatzen dute guztia. Orduan hori da pixkat guk ikusten duguna gurekin erlazio handiagoa daukana. Ez da guztiz berdina igual, Ez da berdina, baina bueno. Gurea igual asko zidelagoa edo Eta gero lehen ikusi dut Bergaran sortu dela ez dago hildaren antzeko... Edo Beasain. Beasainen. Beasainen ez dago hildaren antzeko zer sortu da. Bai, ez dakigun nondi joango diren, baina bai, Iparrageren dago, osea, Gernikan dago espazio bat oso honen, eta adibidez, Iparragere dauka Euskal Herrian zehar referentzialtasun pila bat, osea, talde askoren nahia da han jotzea eta estilo ezberdinetakoak eta askotan betetzen da, oso toki serioa da. Igual gurea da, ja, osea, guk orain plateatzen duguna edo kontatu duguna da, haratago jatea baita ere, igual, horren baitan, jende asko egotea, soinu teknikariak horren baitan erdibideko ezer gabe dena zuzenean eta hortik asetuz bakoitzaren beharrak, igual haratago doa, eta ez dakit Iparragere horraino iristen denez dut uste. Segurazki alokatuko dute ekipora edo, bueno, ez dakit, igual, edo soinu teknikari, ni idea, jakingo dugu. Baina hori, toki oso ona da Iparragere, bai. Eta nola animatuko zenukete jendea kolektiboaren parte izatera? Edo ze behar du jende horrek edo izateko edo... Gogoak eta lan egiteko gogoak, gehien bat, eta musikarekiko maitasuna. Bai, hori da. Hori da, osea, bera nahi badu euskal musika edo, bueno, Euskal Herriko musika baita ere hizkuntza, pues bueno, erderaz baita ere, bueno, gazteleraz baita ere abestu dezakezu, apostatzen baduzu honetan edo, aurrera. Eta ez dakit, berari gustatzen bazaio honek aurrera egitea eta gustatzen bazaio kontzertuera jauta eta dena delakoa, horren apustua haua da, animatu da ia sartzera, bai. Osea, baita ere, hildo politikorik ere ez duzue eramaten, ez? Osea, bada, musikaren diot, ez? Ze batzuetan ere, pentsatu daiteke, ez? Zerbaiten parte izan bartzen darela, edo ideologia baten parte, edo kolektibo baten parte izateko, ez? Baina kasu honetan da bakarrik musika eta autogestioaren alde egotea, ez? Eta... Hombre, horrela dakar igual kapitalista bat honen parte izatea, ez? Bai, kapitalista bat igual autogestioaren alde egotea. Baina bai, ez daukagu pegatinarik edo, osea, musika autogestionatuan horren alde egiten duen oro dago ongi etorria. Bai. Osea, bai baduzkagula printzipio batzuk, ez dakit hau ez da ere musikarengatik edo baduzkagu gero, bai, osea, apostu egin behar da honen alde, hori argi dago, baina hori onartuta edo horren alde izan da, pues, horrela. Eta ja, igual, bukatzen joateko, zer eskatuko zenigete, ezagite antolakundeei edo instituzioei gauza hauek aurrera eramana izateko? Aldera zaila. Bai, inkoriorik ez sartzea ez dakit, guk eskatzen dugunean, behintzat ez dugu gehiago eskatzen ez dara. Isinan jartzen jarraitzen baldin badute, guztiak izango dira horretarako ez. Gaztetxak izten badituzte eta dena, utzi bizitzen ez dakit hori da eskatzen dioguna. Behingoz eta listo, eta horrela behintzat, pues, ez dakit, izango gara pixka bat askeagoa. Bai, eta eszena lokalaren gatik apustu egitea. Azkenean zu gusten duzu, Iruñeko udaletxak antolatzen duen edo zer, eta beti badira ez dakit nongo taldeak, eta zure auzokoak, daude. Daude orain hasi diren gaztetxoak edo duela 4 urte Arrosadia sortu zen taldea. Bai. Oiek, handiak egiten direnean orduan bai. Claro. Nahiko dituzte. Bai, baina hasieran edo ja, igual, ez dakit, Eskabidean akademiaz 10 urte egite ditu aurten. Baina Iruñeko udarak ez inoiz ditu. Beti Iruñan jotzen dutenean, haiek antolatzen dute kontzertua. Haiek baita egin behar dute, eszena lokalaren gatik apustu, ez da.
Eta haiek ez badute egiten, guk behintzat egingo dugu, eta uzten badigute egiten, pues egingo dugu. Kilometro zero, ez? Hori da. Janarekin Bai. bezala. Gertatzen da, nik uste kultura arlo guztietan, antzerkiarekin gertatzen da, osea, igual bazoaz deitzen duzu ezakize herritara, edo saiatzen zara haiekin hitz egiten, eta ez dute eza telefono hartzen, eta bera konturatzen zara ezakin ongo konpainio bat hartu dutela. Hor, ze baloratzen da gehiago kultura edo bakoitza daukan oin hartzuna ez da gira postu egin behar da pixka bat, bien aldez. Zentu horretan igual adibidez, Iruñarrok festivala horrela ditzen da ez? Iruñarrok? Bai, da gure antitesi moduko bat ez da egite. Bai, da guk ez dugunan justo eba. Baina, bueno, ez da egite. Bale, baita, han gertatu zen izan zen, talde txikiekin harremanak bastante arrotzak izan zirela. Rollo, zuek ez zarete... Maia honetara llegatzen, ez? Orduan, bueno, eta guk ez dugu hori nahi, justo kontrakoa. Guztiak maila berdinekoak dira. Eta... Talde ospetsu bati, 5.000 euro ordaintzen badiete eta talde ezagun bati egun nola egingo duzu, talde ezagun horrek bere musika aurrera, nola egingo du, bere musika aurrera eraman, 1 eurorekin. Bai, eta bero eta antolakuntzaren barnean tratua talde txikiarekiko oso tratu txarra izan zen. Eta guri hori ez egun porta. Osea, guretzako, talde guztiak, jende guztia berdina da, tio, eta tratu on berdina behar. Bintza tratu berdina merezi dute, bai. Eta Bai. Bai, ezin dela neurtu ez, zenbat balio duen horbaitek edo sortzen duen diroarekin, ez, edo ez. Ez dakit zenbat jente etortzen da, orduan pertsona tratu behar dugu ez. Hori superarrotza da, bai. Uste pertsona bati beste bati baino hobe tratatzea da, arrotza. Bai, eta deserosa. Eta hori ikusten duzu, Gertatzen da, ez? Gertatzen da. Toki denetan bezala, bizitzan bezala. Bai. Ez dakit, zue beste zerbait esateko? Ez? Bueno, animatzen ditugu guztiak jaialdia etortzea. Noiz da, urriaren 28 Hori da, 28 Uarteko igeriludako frontoian. Eta sarrera kaitzinen eta herriko tabernan salgai. Eta online baita. Eta gero, eta baita aurrerago egiten ditugun kontzertu eta movida guztietara etortzeko aurreratzea. Bale, mila esker, zorte hon, proiektuan, ze atope, osea, beharrezkoa da, así que zuekin gaude. Mila esker. Mila esker.